Kaixo, hau Idea Telas da. Ni Alasne Juaniz naiz eta Iruñeko mankomunitateak antolatzen duen Kosetelas eguneko begiralea naiz. Gaur mugikorra kargatzeko poltsatxo bat egingo dugu. Hemen joango zen mugikorra sartuta, hemen kablea eta kableak eusten du poltsatxoa. Kargatzen den bitartean. Animo! Ongi da. Poltsatxo hau egiteko beharko dugu oiala, material desberdinak erabili dituzue. Lonak, oialarekin egiten badugu, igual jarri aldiogu entretela pixka bat, gogorra sendoago egiteko, edo sartu aldiogu barrutik buata edo lako zerbait egiteko loditxoago. Erabili aldugu plastiko, edo uleren bat, edo nahi dugun materiala. Aproposena da, sendoa dena, ez dena elastikoa, kamiseta baten oiala adibidez ez da oso apropos horretara. Deformatuko litzateke gehiegi. Baina bestela nahi duzuen materiala, berrerabili aldituzue, prakazarrak edo berokiren bat, baldin badaukazue hola erabiltzen ez duena, nahi duzuen materiala, bai? Horretaz gain beharko dugu artazia, boligrafoa edo markatzeko daukaguna, regla bat, aria eta orratza, ez badaukagu josteko makinarik, eta orratzak, orratzak eta orratzak. Ongi da, egingo dugun lehenengo gauza izango da oialak moztea. Nik emango dizkizuet erabili ditudan neurriak, baina gero zuek moldatu aldituzue. Zuen mugikorra oso handia baldin bada, edo oso txikia, edo tablet bat kargatzeko erabili nahi baduzue, sartuko duzuen tresnaren neurriak erabiliko dituzue, bai? Horren arabera moldatu zuen neurriak. Egingo ditugu 3 puska. 2 puska 13 bider 26koa, 2 puska handi, 13 bider 26koa, eta gero beste puska bat poltsikoa egiteko, mugikor sartuko dugun poltsikoa egiteko, eta kasu hontan izango du 13 bider 15. Ongi da, guk baditugu ja puskak moztuta, eta egingo dugun lehenengo gauza izango da laukitxoa. Bai, entxufea sartzeko laukitxo hau. Horretarako hartuko dugu oial bat, nahi duguna, eta atzeko partean markatuko dugu laukia. Laukia markatzeko egingo dugu lehenengo gauza izango da erdia bilatu. Jarriko ditugu bi ertzak elkarrekin, eta erdia bilatuko dugu, markatuko dugu erdia. Bai? Gero, goiko partetik zuloa joango den tokira, utzi behar ditugu 3 zentimetro. Regla honek 3 zentimetro dazka, beraz, markatuko dute hemen marratxo bat. Eta marratxoaren erdia bilatuko dut goiko marka honekin. Goian egin dugun marka honekin. Bilatuko dut erdia, eta nire zuloak dauka 4 bider 2 erdi. Orduan egingo dudana da, markatu erditik 2 zentimetro alde batera, 2 zentimetro bestera, 4, eta gero jarraituko dut laukia edo rektanguloa markatu arte. Esan dugu dela 4 zentimetro bider 2 erdi. Oso ongi. Eta itxiko dugu. Behin markatuta, jarriko dugu oial bat bestearen gainean, oial baten aurpegia alde ona eta bestearena, horrela, aurpegia eta aurpegia, jarriko dugu txukun ertz guztiak ongi jarrita, eta lotuko dugu, eutxiko dugu pixka bat, orratz batzuekin. Horai josiko duguna da zuloa, laukia. Ongi da, joango gara makinara edo eskuz, ez badaukagu makinarik, eta josiko dugu markatik, boligrafo markatik.
Ongi da, ikusiko duzuen bezala, josi dut markaren gainetik. Ez dakit ikusten duzuen ari gorria. Bai? Orduan orain egingo dudana da orratza kendu. Artaziak hartu eta erdian egingo diot pikete txiki bat, zulo txiki bat. Bai? Sartuko dut artazia erditik eta joango naiz ertzetara mozten. Aria moztu gabe, baina ertzetaraino. Sobre baten marrazkia egingo dugu mozketa hauekin. Vale, holaxe, ikusten? Oso ondo, orduan orain egingo duguna da, hauek moztu. Utziko dugu oso gutxi, hemen. Ariaren ondotik moztuko dugu, aria moztu gabe, kontuz, baina ariaren ondotik. Gero buelta ematerakoan, txukunago geratzeko. Bale, oso ondo. Behin moztu dugula, egingo duguna da oialau, beste aldera pasatu zulotik sartuta. Horrelaxe. Behin sartu dugula beste aldera, ikusten, hola eta hola. Pasako dugu plantxa eta egingo diogu pespunte txiki bat inguruan. Vale. Pasatu diot plantxa eta egin diot pespunte bat inguruan, bai? Sendoago geratzeko. Orain egingo duguna da poltsikoa jarri, baina jarri aurretik egingo diogu goiko partean dobladillo txiki bat. Bai? Egin diogu dobladilloa eta orain jarriko dugu gainean. Bai? Eta jarriko dizkiogu orratz batzuk eusteko ongi. Ertz guztiak ongi jarri eta orratzak jarriko dizkiogu ongi geratzeko. Ez mugitzeko. Josten dugun bitartean. Oso ongi, orain egingo duguna da, emango diogu pespunte bat inguruan eta rematatzeko zigzag bat egingo diogu makinarekin. Vale, primeran. Bukatu dugu. Nik egin dut formularik sinpleena, bai, dena kolore batean, hemen zigzag batekin, baina gogoratu egin alduzue adibidez hemen bies bat jarri inguruan, egin dezakezue bi koloretan, apaindu alduzue poltsikoa. Orain